Banden leia euskaraz jotzen duten rock talde amaterrak sustatzeko ideiarekin sortu zen orain dela 4 urte, aurten 4. Edizioa izan da, arrakastatxuena ere, eta teknologia berriak eta euskara sustatzeko helburuarekin sortu zen. Teknologia berrien presentzia nabarmena da, lehiaketaren lehenengo fasea internet bidez gauzatzen delako, eta bigarren fasea, finala, mugikorren bitartez egindako, deigalduen bitartez gauzatzen delako, eta irabazlea horrela aukeratzen delako. Aurten gainera sariak oso erakargarriak dira, talde irabazleak disko bat grabatzeko aukera irabazten du, eta BBK Live jaialdian kontzertu bat egiteko aukera. Holako aukerak talde txiki eta berri ematea oso garrantzitsua da, batez ere beraientzako, ze beraien kabuz lukete holako aukerarik difusio aldetik edukiko. Eta gero, diskoa kaleratzea ere berdin, lukete merkatuan eta komunikabidetan lukete edukiko hainbeste oihartzun bere kabuz egingo balute. Orduan beraientzako garrantzitsua da. Gero produzio aldetik, olako ekitaldi bat antolatzeak daukan zaintasuna da ordutegiak zorrotz betetzea eta akto dinamikoa izatea. Ze kontutan eduki behar da, lau talde direla eta lortu behar da aldaketak ez izatea oso luzeak, luzeagoa kontzertua bera baino. Orduan, bueno, zailtasun aldetik hori da, pixka bat. Bizkaiko Foru Aldundiaren helburuetako bat da gazteen artean euskararen erabilera sustatzea. Horretarako Banden leia antolatu dugu, beste urte batzuetan bezala, eta nik uste dut oso produktu erakargarria dela gazteentzako, benetan musika maite da belako eta horrentzako oso errez eta era naturalean kantatzen dutelako euskeraz. Beraz, guretzako nik uste dut produktu ona, euskararen zako. Agertu jakuen erronkari garrantzitsuena, euskara, gazteria eta teknologia proiektu bakar batean batzea izan zen. Software libreari esker eta kodelerro mordoi esker, azkenik lortu genuen. Guretzat ba, sorpresa handia izan zen irabaztea, ez genuen espero. Gainera, nivela oso handia zegoen, ba, Malder kriston kontzertu eman zuen eta The Crazy Wheels ba, jende asko mobilizatu zuen. Baina azkenan irabazi genuen eta ba, oso pozik gaude, baina hankak lurrean ditugu oraindik. Ez gaude salgai, benetan dinon dagun. Ez gaude salgai, zinez ezan azuko. Bertzalizatu, zikindu musika eta itzak prestatu, diru txaskuratu, ba! Zerrak bihurtza ez da zure buru. Hiperruko dendetan ez gaude salgaize.